Arratsaldeon guztioi. Euskal City saio bakoitzean bi lagun napar konbidatzen ditugu. Ona etorri horretik elkar ezagutzen ez dutenak. Bi herri ezberdinetatik etorriko dira elkarrekin solastera, euskeraz, beraien herriez, ohiturez, afizioez, bitxikeriez. Seguru nago gaurko saioa ere oso interesgarria izango dela. Beraz, geratu zaitezte gurekin. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Kaixo, zer moduz? Ongi zu? Ongi. Kontatu nor zaitugu. Ni Xabier naiz, bastandar gazte bat. Bale. Egan asko hitz egiten da euskeraz, ez? Orduan euskeraz egiteko eta bizitzeko problemarik ez, ez? Ez pensa, eguneko egunien bizitzeko niken batu zailtasunek, medikure edo gaten bazara segun ze espezialisten gena gukerrez dugu eguneko egun hortan bizitzeko egierran, bastan bai para euskaren pari dizuet, bizitzeko aukera dago, baina niken badugu zobetu guk ere. Bueno, oraindik dago orduan egiteko, ez? Nik uste toki guztietan badela egiteko. Bale. Bueno, lanbide heziketaren irakaslea zara? Bai, zurgintza arloan aitzen naiz, zurgintzako klasea ematen dut. Euskaraz ematen dituzu klaseak? Ez, beira, hori ere badut, zerbait, etorkizun betian, orai lanbide heziketan gero eta gehiago eskaintzen nahi dire euskaraz, baina momentu untenik erdaraz matut. Eta non egiten duzu lan? Hemen Iruñen, Donibane Institutuan. Bale. Bestelako afiziorik balduzu? Afizioak batut haunitz. Orai zein den afizio nagusiena, igual izan daike natura inguru betian egotea. Igual du izen baratzen, igual du izen mendien, baina bai, ambiente hortan ibiltzea gustatzen zait. Zure herrian primeran, ez? Egongo zara? Egierran bai, horrez dugu arboltan mendifaltik ez. Eta hor zure herrian gustora solastu nahi duzunean nora joaten zara? Gustora solastu nautela, ez dut inorat gan beharrik. Nire etxean bera badire euskaldunek, dena direnak, eta gaten naiz ostatu lagunen ganare bai euskara zaituko naiz. Bale, bueno, hemen ere gustora egiteko eta euskeraz egiteko aukerarik izango duzu. Orduan, bakarrik falta zaigu zure solas laguna ezagutzea. Ederki. Zer zaitez hemen, Bale, nire izena Xabier da. Arraio eztarra naiz, bastanen dagoen herri txiki bet. 32 urte ditut, lanbide heziketako irakaslea naiz, zurgintzakoa. Ni ez naiz euskaldun berri, ni euskaldun zarra naiz, txikitetik etxen erakutsi zataten euskaraz mintzitzen. Ni normalen solasteut alden guziaki. Izen etxekoa, izen ostatukoa, izen komertziala. Nire esparru guzietara saiatzen naiz euskara eramaten. Solastu nahiko nuke persona horiekin ez dakitenekin. Ez dakitela mintzatzen, konprenitzen ez dakiten horiekin. Nahiko nuke ailegatzia minimo batzuetara eta niri konprenitzea ni beraiek konprenitzen duten bezala. Guiketan zerbait ibiltzen da arraio zen, baina egierran nik ez dakit haunitz eta Iruñen estudietu naiz. Baina egie da, iketan aitzen alko nintzen, baina ez dutolako segurtasunik, igual euskaldun berri beteko euskara zaitzekin bezala ez. Ez dutolako segurtasunik, jakin badakit nahi ez dut ibiltzen normalean. Solastu bakarra, bastangoa. Egie da euskalki bet baino gehiago ikesten egon izinen zela, xuberora ganintzen xuberora ikesteko, baina igual konprenitzeko kapazitatea badut, baina gero praktikatzien bakarra da. Kaixo. Arratsaldeon. Arratsaldeon, zer moduz? Ongi, eta zu? Ongi. Nor zara zu? Ni Aitor Paternai naiz. Eta non bizi zara? Uharten bizi naiz, Iruñerriko herri batean. Bai, hemendik oso gertu. Oso gertu. Eta Uharten euskeraz bizitzeko aukerarik badago? Badago aukera hori, baino oso mugatuta dago. Bai. Oraindik falta da, ez? Hor dago... Bai. Egia da orain aukera gehiago daudela dola 20 urte baino, eta ikastolan eta eredua nagusi dela herrian, baino lan asko dago egiteko oraindik. Eusko pilota entrenatzailea zara? Bai.
Eta non ematen dituzu klaseak? Pilota eskola bat daramat Larraintzarren, Ultzamako pilota eskola. Eta gero eskolatxo bat daramat San Juanen, piztinetan. Eta gero Beroizen entrenatzailea naiz. Bale. Eta euskaraz ematen dituzu klaseak? Larraintzarren eta San Juanen bai, eta Beroizekin ez, gazteleraz. Bale, bueno, gaia aldatzen. Inoiz geratu altzara ez ezagun batekin mintza egiteko? Ez ezagun batekin ez, inoiz. Bueno, hemen izango duzu aukera, Vale. eta zure lanaz, afizioaz eta nahi duzunaz hitz egiteko, aurkeztuko dizut zure solas laguna. Vale. Hemen duzu, zure solas laguna. Arratsaldeon. Xabier, Arritzkoa eta Aitor, Uhartekoa. Pasoi zaitez, mesedez. Eta bakarrik utziko zaituztet, bakizu ezin den zuen erronka, zuen gauzetaz hitz egiteaz gain, zuen herriko enbaxadore bezala etorri zarete. Beraz, ea nola betetzen duzuen lan hori, bale? Saiatuko gara. Agur! Aitor Paternain, Uharte, Iruñerria. 34 urte duzkat. Esku pilota entrenatzea naiz. Euskalden berria, D-eredukoa. Normalean lagun konkretu batzuekin eta lanean. Lanean ikasleekin normalean euskaraz, txikienekin beti. Lehenbizi nire inguruan euskaraz dakien eta erabiltzen ez duen jende horrekin. Eta hortik aparte ezagutzen dudan euskaldun jende berriarekin baita. Zuka, normalean bai. Ez, beste euskalkietatik hitzen bat beti hartzen duzu, azkenean mugitzen zarelako Euskal Herritik, baino ez. Posible izango litzateke, baino oso mugatuta zeundeke. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Zer moduz? Ongitazu. Espaldiko. Bai, bistaz ezagutzen zintudan. Bistez bai, ora ez nago seguroz nortzaren edo zein dezure izena bada? Ne, Aitor naiz, Paternain pater bezala ezagutzen daute. Eta normalean zure baiaren ingurutik ibiltzen naiz, han badaukadat lagunen bat. Igual hortik posible izan de. Bai, Elizetxeren laguna naiz. Eta hortik igual, bai izan litekela. Batugu norroi komunian orduen, bai. Bai. Eta non guazara bada? Ni Uhartekoa naiz, Iruñerriko herri bat da. Eta beti nahiko herri txikia izan zen, pixkat boom hori iritsi zen arte, eta Uharteri ere tokatu zitzaion, eta pasa zen 2500 biztanle izatetik 6000 izatera 3-4 urtetan. Eta esan dezagun betidanik hangoak izan garen nok, edo garen hori kostatu zitzaigula hori aldaketa asimilatzea. Bai, zu nongoa zara? Ni Arraiozkoa, baztanen dagoen herri txiki bet. Guk ez dugulako biztanlerik, guk 230 gutxi gehiago gara. Eta ez dakit, inoiz ibili bezala eta erran baituzu bai ez dauntzizu nolakoa den menditxue eta bastan, ez dakit, nik ederra arte dut bertzatzen dugu igual ez da, nahiago igual herri beragama, bueno, niri hango xokoa gusten zaizkit. Normalean, berdea eta mendiak ez, gustoko dugun jendeak, beti parra denuz goaz ez, pixkat, eta oso zonalde polita daukazue. Eta zer moduz Arraiozen euskaraz bizitzeko eta... Arraiozen euskaraz bizitzen altzan nahi baizu eguneko kasi egunian, ez? Bautuzu komertziotara gatia eta baizu ostatuera gatia, baizu lagunekin eta euskara da nausi. Baina egi da medikure gaten bazara, ertegatik kasu bet eta ez mediko kabezerakoa horrek euskaraz baki arki eski, baina gaten bazara igual izondora eta baduz espezialiston bat, horiek ez dakite euskaraz ez, eta hasten zara eta bi alabe itzatzute nola zeizara euskaraz horazten baten du, nik ez du problema ez duguzu, ez dakit. Bai posible izule eta ez baldin bagostatu betean ez dakitele euskaraz, bazazion dokoraz eta ez batuzu bertze berreun, bueno berreunez ez, gutxi dire, baina euskaraz bizitzeko aukera badugu.
Zuek uharten zer gisa euskara inguruen? Egia da, arraroa dela olako zonalde euskaldunetan, zerbaitek ez du funtzionatzen, olako zonalde euskaldunetan mediko espezialistak euskaraz ez badaki, ez? Hori beti nahi uharten normala izan hori, ez? Beti zonalde hain euskaldunetan hori oraindik gertatzeak, ez? Mediku da kasu bete, epaitegira gaten bazar ere bai horrez dire han aukeratuteko langileak. Ez dakit Espainiar mailatik edo Nafar gobernutik aukeratzen duztenak, maten du ez dutela zertain zenun euskarazko perfilik, non ja nahikoa dago Nafarroa zonifiketue hiru zonetan, ez? Euskalduna bintztua eta berez ez lukela existuarko olako zonifikazioik, ez? Perfilen ere nik uste olako bat sartu harko zela. Gehien bat logikagatik, ez gabiltza ez dakit gauza arrarota zizketan, ez? Nire herrian euskaraz biziteke bai, ez? Baino oso mugatuta. Nik erosketak egin nahi baitut euskaraz egin ditzazket, bai. Baino igual haragitegian batek daki euskaraz, okindegian beste batek, eta oso mugatuta biziko zinateke euskaraz. Egia da guk euskara ikasten hasi ginenean uharten, ez egon ikastolarik, eta pisu batean hasi ginen. Eta oraindik gogoan daukat, eta oso txikiak ginen, eta pisu batean egon ginen, eta hortik uharteko eskolara pasa gintuzten. Zertzen, olako tokia legal bat edo... Bai. Eta 34 urte dauzkat, ez daukat 45. Ez, hor ere pixkat, eta horren adibidez ikastola uharten dago. Ez, uharteko aurrek badukate privilegio hori, ez, guk izan ez genuen privilegio hori euskaraz herrian bertan ikasteko. Eta hori nabaritzen da, Aurrek azkenean etorkizune direz, nolabait aurroiek honiken izan duzte beren trabak, eta zor badago zenbat generazio badiren euskaldundu beharrak edo gutienez jakiteko. Gero solastiak bakotxak eta ez egiteko, baina jakintza maila minimo bat denek izan beharko lukete, ez? Bertako hizkuntza izan eta ez, baina uharte behan lako biztanleriekin, pues, mantxo. Bai, eta nabari da, Eta nabari da, gazteak eta aurrek euskara zakitela eta datuek esate dute, eredua uharten eredu nagusia dela, baino lanean ere ikusten dut eta lan larraintzarren egiten dut, dela eremu euskaldunago bat, printzipioz. Eta uharten dagoen arazo berdina ikusten dut, adibidez, nire ikasleak askotan nik euskaraz egiten diedan arren gazteleraz erantzuten dizute. Eta lan pedagogiko asko egiten dut horrekin, baino egia da ikusten hori uharten ikusten da eta larraintzarren ikusten da. Eta berez ez da eremu euskaldun berdina, baino zuk diozuna lehenengo jakin beharko luketez gero hitz egiteko. Mendia Hondartza legituko banuk ez nuke dudik izein. Neri Hondartzako legarroietzei bat treatxegin egiten eta nahiago eta isen mendiregan. Musika hitzeutelaik eta radion patzeutelaik ez dutelako preferentzik. Egia da bautela igual tendentzi txiki bete euskarazko musika hitzeko, baino egierran edozen sintonia patzeut eta haitzen gaten naiz. Txikitetik hasi nintzen xistoe jotzen dut gaur egun, herriko bestetan ta hola, gero lagun batzukin noiz benka txala aparta, baina, bai, profesionalki ez, baina, bai, oie jo, zentut. Leitzea sobera gustetzen, edo orai hartaino ez dutolako atentzipatu banituen egierran 5 urtean pinez nituela leitzen liburu bat, baina azkeneko hilabeteoketan hasi naiz berriz ere berrartzen liburu hori. Ernesto Praten Teieria eta gero zer hasi nintzen leitzen eta bire horrek handat bertze liburuen leitzen asterare. Momentu enten kirolean ez naiz hainbertzea haitzen, baino egia da hori dela gutxi hartaino ibilit naizela bizikletan, eisterka eta piztinan, bastante egiten ez bai. Bidaiatzea haunez gustatzen zait. Lehenago banuen igual barnean nolabait erteko kanporagateko deibet, orain ez dut horren bertzen, baina noiz benke bidaiatzea
beti plazer bada bai. Azken bitaia orai dela aste bat izan zen, Parisera ganintzen lagun betekin. Baniten gogoa Paris tontzeko hain hurbil eta zintzen sekulen egona eta harata ganintzen. Zure herriari buruz, hitz egidazu pixkat, ze erakutsiko duten idake? Zure herritik. Bueno, nire herrire bakarrik ganta, igual goiz bateko buelta bakarrik izintzen, ez? Izintzen bastan eragatia eta matu guixoko diferentiak, famatu direna bakizu, posan mairgo gaztelo, eixo roxik, zagize, arraiozera ganta. Lehenbiz gauzen man, tranquil, herritik buelta bat, eta utzi fotografik atratzetik, eta fijetu pixkian ikuste arkitektura aldetik. Neri benpin guztien zaitango, bastango harri-gorri erten dugune, zure nauside, teiatuetan, balkonetan, hortan hartuko nintzen mantxo herritik ibili, herriko estatuen hartu trago bat, eta gero nahi boga bat zinuke inguruti mainuke buelta bat, legateragan edo arraezetik atrata saioa mendiregan, badire xokoakola bisitetzeko. Igual ez dire atrako turismo bulegoetako gomendioetan, baina ez dakit, nire gusten zaitango handik ibiltzia. Eta uarten zez, eta ni Iruñera gutxiten tortzen naiz, eta uarte apenas ez zauntzen. Uarte esan dezaket, Iruña herrian, herri kontzientzia gehien daukan herri izan daiteke da, ez? Igual ere herri txikiena zerako lehenagotik eta herri oso lasaia da polita da bizitzeko. Uarte zer daukan, duela urte batzutatik hona, badago uarte daukan menditxo bat, eta Oiana mendia, eta bere begoikaldean ateratzuten aspaldiko gaztelu bat, eta dituzte lanak egin dituz, eta hola, pixkat ikusteko ez da olako gaztelu... Zimentazioniak ez, agertu zen dire. Eta pixkat jarri dituzte historikoki gertatu ziren gauzak, espanel batzuk, azaltzeko, eta polita da. Eta hori ikusiko nuke, eta gero badago paseotxo bat uarten, Arga ibaiaren ondoan doan paseo bat, eta uarte dauka beste herritatik ez daukatzen zerbait ez, baratzak. Mantendu ditu lehenagotik zituen baratz asko. Eta oraindik uarteko jende askok dauka bere baratza. Eta jende gaztiare gaten da baratzoitara edo ja jubilatuen lana da? Normalean jubilatuak, bai. Eta... ez, jende nagusiagoa, baina egia da baduela gazteak ere horri pixka segin diotena, baina bai hori mantenduko da, uarteko hori ez du galduko. Pues mantentzea, baratza zerbait baldin bada da eskerronekoa. Pixket kasu inta, baratze batek haunitz maten du. Bai, gukera daukagu, eta ni ez noa, baina azkenean lanarekin taola, lanak denbora asko kentzen dit, eta baina familiako dauka bere barat propioa. Eta gero uarte, badago txoko soporit bat dela presengurua, eta dauka presatxo bat, eta leku oso polita da, oso txukuna. Merezido ordengatia. Bai, eta uarte baduzka bi jatetxe, Arraioz herri txikia da, baina uarte zain txikia da baduzka bat jatetxe non oso ondo jaten den, eta komentatuko nizuke, puerta manta gero aietako bateren bat joatera bat jartzera bai. Bai. Eta esan duzu, Lekarozetik saioara igotzeko aukera badagoela? Batuzu tokian mitzetik, Lekarozetik hartzainetik Arraiozik toki guzietaik. Baina Arraioztik nola zuzun kotxik hartu bihar, gaten zara Arraioztetik, zigaldera atra, abartamendie inguretuz eta hor postu eta igaten zara, eta badire ordu betzuk, egierran. Eta nire honiz gusten zaitena da Belatetik atratzia. Belaten aparkatu, hor igen, saioara eta gero buelta berdini Arraiozera torri. Kotxean uzten duzu bai, gero norretik inbartzera. Okolenetik pastute hoiz, zauntzai zuzu gango mendire bai. Claro, ni hain mendizalea naiz, baina normalean saioara joaten gara beste aldetik. Gu artesiagatikoaz. Ni gu artetik artesia gara 25 minutu dauzkat kotxez.
Osea, zubiri alde eta igo... Hori da. Eta eski egin ere, askotan. Arratsaldean egin da, goizetan igual eskiak hartu eta joan. Mendizigen igo, lehenbiziko oinez eta eski egin bat. Eski egin igo eta jaitsi, bai. Eski trabesia, eskia eta jende asko egiten du saioan. Saio oso mendi polita da egiteko. Eta badakit pilota munduarekin ere zerbait daukazula hortik ez, laxoan jogatzen duzula, eta jende askok ez du laxoa ezagutuko. Laxoa modalitate bat zen, horrela gutxi hartaino galtziarra egon zen, agirran. Gaur egun osasune berreskuratzen nahi de. Laxoa gaur egun jokatzen da Iruiten, Arraiozen, Donosteben eta Oitzen. Bakoitzean batzuten bitalde, bertatzuten 6, Donostebe handia da, Iruiten 3, Arraiozen aurten bat, izentugu 3, orai dela gutxi hartaino. Hoi helduetan, gero gazte mailan ere badire, talde diferentiak, ez? Galetu behar nizun, gazte jendeak ere hori segide emango dion, edo... Bai, kontu da, karo, helduen nivel arteko manera batean da nahiko bizi eta gazte bate lehen bizien kostatzen zaioz eta pilotan velozidadia ez da kanbietzen kontrarioan igualdun horri zen, eta igual hor egoten da errespetu bet helduekin jokatzioi ez, baina bere garaian gure hasi gine eta dena da hastia. Eta, horrait, nik aurten azkeneko urtez jokatut egirran. Bai, bizkarretik pixket egoten naiz tokau, astuan jaiteagatik Arraiozen, lanian. Eta aurten jokatu guen azkeneko aldiz, baina urte honiz jokatut eta gustora ditu naiz. Nerviosismo puntu edo baizu ez, bertzen kontraitzia, baina... Bai, alkenen kompetizioa beti, nervioso jartzen ez dena, zerbait arraroa. Bai, baina pilotarekin nik beti esaten dut, ez ni esku pilota entrenatzea naiz, eta zuk diozuna ez, pixka eta behadura eta hola, egia da, eta nik gurasoei beti esaten diet, txikitatik nik berez 6 urtetik gora hartzen ditut. Zen 6 urtetik bera oraindik oso txikiak dira, eta bueno. Baina egia da, eta beti zaten pilotan aritzeko koordinazioa behar duzu. Oso erraza da futbolean aritzea, ez adibidez. Nork ez daki baloi bati ostikada bat ematen. Zaila da, baloia zuk nahi duzun lekura bidaltzea, hori da zaila, baina ostiko bat ematea oso erraza da. Pilotan koordinatu behar duzu. Eta karo, txikiak koordinazio puntu hori ez daukan txiki batek, hasieran asko kostatzen zaio, eta oso gogorra da berarentzako ez, ikustean bere adinekoek ematen diotela 10 aldiz jarraian, eta berak ez diola 2 aldiz ematen, eta hor pazientzia asko izan behar duzu, eta pixkat, aipatu duzunean abiadurarena, ez, zuk diozuna, hasi, probatu, jarriko zara ikasiko duzu. Eta zuk 6 urteko duzu txikiena eta zarrena, ze adin eta hartaino haitzen zara edo? Hori txikiak, nik proiektu bat egin nuen, eta proiektuan hartzi ditut 6 urtetik gora. Eszepzioak egin ditut, bai. 5 urterekin oso koordinatua den mutiko bat edo neska bat hartu dezakezu jokatzeko. Eta horrek ikasten du. Horrek ja urtebeteko aurrerapen bat dauka, ez? Baina normalean 6 urteetatik aurrera. Eta nagusiena, hori uzten dutenean. Nik Larraintzarren 33 urteko mutiko bat daukat, Imanol Landiribar, eta oraindik jarraitzen duena jolasten eta hola. Eta bai, niri adinagatik ez dit importa, adibidez, nagusienek beti daukate entrenatzeko puntu hori, badakite non entrenatu, badakite noiz igo, noiz jaitsi, ez asko laguntzen diete ez gazteenei. Eta hori puntu bat da, niretzako ere ez, horrek errazten du nire lana. Genero kontu aipetu izule neskak animetzen dire, nola? Uharten egon nintzenean pilotari irakasle moduan, neska bat izan nuen, eta ez daki, eta 12 urte zituenean utzi zuen, eta gaur egun futbolaria da. Bai, eta jarraitzen du futbolean jokatzen. Egia da, eta esku pilotaren alde esango dut,
azkenengo urteetan mugimendua egon dela hortan ere, eta adibidez, sortzen ari dira nesken eskupilota txapelketak, ezberdinak. Eta, karo, lehen, igual, bakarrik zegoen neska hura, iristen da momentu bat, non mutilek indar gehiago egiten dute, eta naiz neskak igual hobe jokatu pilotan, indarra hor hasten da ikusten diferentzia. Lehen, neska horrek ez dukan aurrera jarraitzerik, baina orain badauka. Eta ikusten denez, eta lanean jarraitzen badute, ikusten denez, lortuko da minimo batzuekin beraiek ere jokatzea. Eta ni adibidez Larraintzarren ez daukat neskarik, baino ez ditzaiak egin portako. Eta pixkat, Lasonaren eta hola, hori gehiago mutilen kontua da ez, hor bai, azkenean eskupilota badakigu, ez, pilota munduan, ez da ezagun Champions, ez modalitatea dela, hor beste gauza batzuen artean telebistak hortan laguntzen duelako. Biak ditut gustoko, baino egia da mendiak badaukala askatasun puntu bat eta horrek. Normalean euskal musika, gehien bat, ez naiz oso musikeroa, baina normalean euskal musika eta flamenko pizka. Ez? Eta horrekin pena daukat eta beti lagunekin izketan tala beti ditzen dugu hortaz, igual trompeta jotzea gustatuko litzaidakela, txikitatik izan dut jazza, beti gustatu zait pixkat ere, eta trompeta igual. Bai, betidanik irakurri izan dut, eta egia da azken urteetan lanaren eraginez ere, denbora gutxiago daukadala eta zertxobait gutxiago irakurtzen dudala, baino beti dago mesanotxean beti dago liburun bat. Azkenengoa psikologia deportiboari buruzko liburu bat da. Lanari pixkat lotutako liburu bat da. Bai, eta gainera nire lana izateaz aparte, gustoko dut mendian ibiltzea edo korrika egitea, nahiko kirolzalean ez. Baino kanpora joateko aukera gutxi xamar, azken urteetan. Eta mendira eta igual bide batzuk gertukago bidai batzuk, baino egia da bidai luzeak edo kanporako bidaiak izateko aukera gutxi, azkenengo boladan. Azkenengoa aurten Kadizen egon ginen. Eta aste bete eta aspaldi ez ginela jaisten eta gaitz ginen aurten eta oso gustora. Eta azaldu pixkat nola jokatzen den, eta nik ez dakit asko... Atzen du ganden urte hartaino, ginen neska jokatzen zuen Alaxoan gaztetan. Aurten ja utzi zuen, alduetara pasteko nik enetzuen adinik ez, baina erabakitzen uztia, baina beti badire excepzio gurian ere bai. Ta nola jokatzen den? Gure jakiteko eta ongi konprenitzeko, hobeizut horzi eta kusi. Nik errango batzut gutxi goitxi behiti nola den, ez? Baizu banderin gorri bet eta banderin axul bet irabazi beharra. Lauen kontra jokatzen da, ez? Alde bateko sakatuko du eta bertzeak errestatu behar du. Errestatu behar du edo airez edo bote batez. Bai? Ez badu errestuan kartzen, igual bigarren botean geldituko du non baitez. Non gelditzen den bigarren botean manta hor patuko da banderin bet, gorri helenbizik. Partida jokatzen du, igual, eta berdine pasten da, sakatzeute, errestatzeute, eta kontrarioa gelditzen du bigarren botean. Hor patuko da, orai bigarren banderine, axule. Bi banderinek jokoan dauztelaik, taldiak aldatzen dire. Lauak bertze aldera eta bertze lauak bertze aldera. Orduen banderin horiek non gelditutuzun, behar duzu irabazi. Zer nahi dut, zu sakatzean eta restuan gelditzen baute rasurrun, aldatzen zarelaik,
bentaja duzuz eta ez mantenia duzu ondoan. Orden da, hola, bai. Kontatzeko manerian tenisen bezala, bederatzi jokuetara. Behatzi joko maten du igual, baina tenisan itzen direzak izen bat, behatzi joko izetan la 2-3 orduko partida. Hori garratu behar nizun, luzea da. Bai, lehenago 12 jokatzen zen eta laburtu zuten luzegi uste zelakoz eta... Eta animatzen da jendea txapelketak ikustera? Lehenbizien lagunek, herrikoak eta beti kontatuek afizioa dutenak. Lehenbiziko txapelketan, bakizu, ze pasten txapelketa guztietan orduen eta maila eta orduen kanporaketak daude, eta legia jokatzen da, pasten dire bi talde daude, lau pasten dire eta gero bertzen lau. Hoi jokatzen dute eta orduen eta intzinagogan txapelketa orduen eta jende gehiago. Baina bari da azkeneko partidetan nola jendia berotu edo bere herringatik edo gehiago interesatzen den eta hasten den gaten ikustera gehiago. Egia da, pilota munduan oso argi ikusten da, esan duguna pixkatez, esku pilotak daukan osasun hori, ez beste modalitatek ez daukatela, ez? Erremonteak, zesta puntak, palak, ez? Palak duela urte asko ze tiro izukan ez eta non geratu den, eta ni esku pilota entrenatze bezala, niretzako oso garrantzitsua da, adibidez, telebistak gauza on eta txarrak ematen dizkio pilotari, eta hori denok dakigu. Baina oso garrantzitsua da niretzako nire ikasleek 3J Olaizola adibidez, Messi eta Cristiano bezala ezagutzea. Benetan, ez dakit ze punturaino ematen diogu garrantzia horri, ez? Beti futbola, jode, Messi, Cristiano, eta hola, kamisetekin, eta hola, eta zu ikustea pilota eskola batean edo herri batean edo ez pilota frontoi batean aurrak jolasten eta galdetzea eta bakizun orden hau bai. Eta ez, beraiek jakitea telebistari esker dakite hori ez. Telebistan ikusten dutelako pilotariak eta ez idolo bezala hartzen dituzte. Eta horrek ematen dio osasun asko pilotari. Bultzatzen du ez, pilota ikusten baute eta gaina partidek eta finala eta zakizeta haute eur eta... Nire idoloak jokatzen du eta horrek eman dio esku pilotari ez aurrera ateratzeko eta daukan ez osasun honekin aurrera ateratzeko betikoa, gauza txarrak ere baduzka, bai. Hori argi eta garbi ez, baino, nik ontaz bizi naizela ez, ere garrantzi asko ematen diot horri. Eta gurasoak etortzen zaizkizunean, ez? Eta aurten olentzerok kamiseta ekarriko dio edo pilota bat ekarriko dio eta hori eskatu duelako eta bai. Eta gauza garrantzitsu bat eta asko pozten nauena, Larraintzarren lortu duguna, da pilotak itzala egitea, adibidez, futbola bezalako kirol bati, ez? Oso zaila da, ez? Eta egia da, aurten 74 ikasle ditugu Larraintzarren. Eta hori oso osasuntsua da. Pilota eskola oso handia daukazu, leku nahiko konkretu batean, ez da Iruin herrian daukazula olako pilota eskola bat, ez, leku konkretu batean, eta lortu dugu, ez, pixkat modan jartzea, eta ez, ongi egiten dugunaren seinale da, ez, baino egia da, horrek pozten hauela, eta gero ikuste dituzu olako modalitateak, ez, eta gaur tokatu zaizu ezagutzea, eta zuk hori egiten duzula, eta niretzako oso garrantzitsua da, bai. Eta zuek eskola erranduzu 74 zatela? 74. Eta hori den antolatzeko, eta izentuzu adin diferentiak eta... Pazientzia asko, bai. Bai, garko izo? Asko. Bai, pixkat, eta orain ondo, ja 4 urte daramatzat bertan gurasoek ezagutzen zaituzte, eta behin ezagutzen zaituztela eta pixkat nola lan egiten duzun jakiten dutenean, ezberdina da. Beraiek badaukate orain konfiantza bat nire lanengan, beren semeak pozik doaz pilotara, hobetzen dute, ez? Eta orduan alde hortatik jakentzen dituzu kexak eta olako gauzak, ez?
Nerea kostatu zaite. Hombre, zuen pin lehen bizien larraintzarra izango ziren norbait ez ezagune. Claro. Nor da tipo hau, nor Claro. zertara aldu de, pilotara ikustea, bai, ona ote da edo da... Bai, eta gaur iritsi nintzenean, nik teknifikazio entrenamendu bat atera nuen, eta hor praktikan jarri nuen, ez? Beroizekin atera nuen pixkat nola teknifikatu pilotari bat, eta egin nituen ariketa ezberdinak dauzkat, ez? Eta lantzeko pixkat golpe ezberdinak, defendatzeko, pixkat fisika hortzen sartu duzu. Gau, nola funtzionatzen dute pilota eskolek, edo orain arte nola funtzionatu duten? Entratzaileak pilota bat ematen zien aurrei eta jolastu. Ikaste dute? Ikasi dezakete. Baino egia da, iristen zarenean eta hori aldatzen duzunean, gurasoi kostatzen zaiela hori asimilatzea. Ez nondik agertu da hau, zer egiten du gure semeekin, zergatik erakusten die kortadak, dejadak, aire sartzen, ez nondik atera da hau. Ez pizkat friki hau nondik atera da. Eta, karo, ja 2 urtetan ikusi zuten, egite duzun lana, umeek ere hobetu dutela asko, eta hori nabarira eta hori kanpoko jendeak esate dizue. Adibidez, beste eskola batzuetako jendeak esate dizu. Nabari da, hemen esku berri bat zertu zela, eta pixkat, nola mailaka doaz, ez? 2 kategoriak 2 urtekoak dira, ez? 6-7, 8-9, ez? Eta nik gehien bat adina baino mailagatik sailkatzen ditut. Egiten ditut txanda ezberdinak, talde ezberdinak, gurasoi bidaltzen dizkiet ordutegiak, eta orduan badakiten noiz egon behar diren. Pixkat egiten dut 6 urtetatik 14 urtera arte, esan ezagun pilota eskola izango balitzu bezala ez, ume gehiago ez, eta hola, eta gero 14 urte kadete eta pasatzen direnetik gora, ja dira nagusiak niretzako. Horiek aurre denboraldia egite dute, horiek bakarrik uztaila gelditzen dute, nire oporrak uztailan dira, abuztuan hasten dira, eta ekaineraino lan egite dute. Eta, karo, ja askoz serioagoa da, aurre denboraldia fisikoa sartzen duzu, teknifikazioa sartzen duzu astean behin, eta hor jartzen dut pixkat muga. Astean behin teknifikazioa sartuta zenbat aitlizaitzen zate astean? Aurre denborean egite dute aste artean teknika, aste azkenean fisikoa, eta ostegunean binaka. 3 egunez. 3 egunez. Eta gero, ja irailetik txikiak sartzen direnean, txikiak egite dute astelehen eta ostiral, eta aste arte eta ostegun egite dute handiek. Orduan ja, segun zenbat datozen entrenatzean, ni egun bat lehenagotik prestatzen diet entrenamendua. Orduan, ez badira denak etortzen eta lekurik badut, aukerarik badaukat, teknifikazioa sartzen dut. Ez dut entzun duten esaldi edo txistiko bena eta ez nukei erranez eta ez badakit gaizki errain dutela txistia eta bertxekatzelan grazik izein. Euskal munduen badire hainbertze persona miresteko modukoak igual, nik ez dut olako mirespenik, igual kantuen aitzen direnak, igual pixket old fashion ez dakide, baina Raúl Martikorena o Benito Lertxundi eta maitetut. Nik uste dene badugule bizion bat obertzez, igual neria erretzia izinde gutxi, baina zerbait iten dut. Nire herriek duena da nire familia eta lagunek hor dauztela. Horrek lotzen da niri toki hortara. Ingurue berdia da eta hoi hauniz gustatzen zain, baino batez ere da nire inguru eta horbileko jendiak nezte Iruinen nire lagunek izen hor daudela. Galdera hori egirran honitzetan plantatu nire burua eta falta zaiona igual da nolabait arteko Iruinen ikesi zentai arraio zen falta dena da nik Iruinen izentut honitzetan igual oztopoak euskaraz bizitzeko eta baztanen faltaza hoi, jendian kontzientziazio mailoi, hoi de faltan botatzutena deus materiala baino. Herriti mainuke buelta bat, eta gero inguruen badauzten ruta dozein hartu eta mendien barna galdu. Eta nire lanari buruz hitz egin dugu, pilota munduaz hitz egin dugu, eta horrein esagozu, zertaz lan egiten duzun? Bueno, lan soldatapean igual batut, baina lana ere bertzea dizen daike, arraio zen
Belaiak hazienda maite dut eta hori gusten zaita honetz, ez? Baina zein den lana berez, pues, zurgintza ikasi nuen, hori dela ja 11 urte do. Eta gero urte pare bat eta gero, zurgintza gusten zaiten, irakaskuntzare bai eta nolabait fusionatu nituen biek. Tokatu zen, oposaketa batzuk, etxean animetu zataten, eta batut nik uste jauden 10. urtea nintzera zurgintze klasiak maten. Hemen maten dut Iruinen klasiak. Grado medio, erdi maila, edo goi maila, edo gaur egun esitzen den FP basika, grado medio aintzineko ikasleak. Eta hor, egoten naiz ikasleekin normalian tailerrian, makinerie erakusten da bet, fabrikaziorako makinerie, edo, bueno, eske badire modula honetz. Baduzu makinerie, baduzu diseño, baduzu prototipagia, baduzu programa informatikoa, eta urtero tokatzen da zerbait diferentia, eta horretzen. Azkenean gustoko baldin baduzu hori ez, lehenagotik ere gustoko zenuen, hori irakastea oso... Irakaskuntza gustatzen zait, aparte eske ni berez zurginen naiz. Nik lana utzi bihar, ez baldin bazen arraio zen laniteko aukera ez banuke izein, zurgintzan sartuko nintzen, gogoko dut eta lana haiek aintzin eta gainera faltan botatzot igual ez zitia zurgindegi bendaten lana. Ez berdina da, ez? Zu fabriketzeo eta zuk instalatzeo eta egurrekin lanitia eta egurrek duen kurbatura guztiak eta lantzia, niretako taia nahitzen naiz adibidez bastante. Ikusten zaizu pasioa daukazula horrekin eta taia egite duzu. Etxean dut, erlojutik, kutxa eta bazter guztiak daude taiatuek hor. Ja, ez dut gehiago egiten etxekoz eta ez gehiartzen gehiago gehiagizin. Ja, baina jende asko dago hori gustatzen zero, gustukona eta esku ona daukana. Denbora eta pazientzia. Erakutsi beharko dizkidazu zure artelan horiek. Zuk pilotan pixke gehiago erakutsi eta nik zuri taia pixke. Trato egingo dugu. Bai. Ederkide, trato egine. Placer bat, zurekin hitz egitea. Bai, eta espero dut gonbidapen bat, partidu bat, Dasiako partidu bat ikusteko. Eta han azalduko didazu ondo nola jokatzen den. Hola, nik ere ikasteko. Txistentzako oso txarra naiz, baino azkenengo 2 urteetan lagunekin taula badago esaldi bat beti nabarmentzen diedana. Eta ez dagola aurrean daukazun pertsonari irrifar bat lapurtzea, baino gauza politagorik. Bizio nagusiena, gauero txokolate tableta daukadala nire ondoan. Pertsona asko egon daitezke miresteko modukoak, baino esango nuke adinagatik, tokatu zaidanagatik, igual musika mundutik, Fermin Muguruza izan dela pixkat Euskal Herriko enbajadorea mundua zehar, eta bere esango nuke. Olako badauzka bere txoko politak, Uhartek, baino zer berezirik ez besteek ez daukatena. Zer falta zaio? Euskararekin lotua ziurrenik euskal kutsu gehiago, eta zei falta izan zitzaion, herri txiki zenetik herri handi izatera pasa zenean, denbora tarte luzeagoa. Zeingo nuke, Uhartek daukan mendian, justo mendipuntan dago gaztelutxo bat, eta gero dauka paseo bat ibaiaren ondoan doana, oso polita dena, baratze artean, oso polita dena, eta bukatzen du presa txiki batean, oso leku polita dena, bai. Bazen bat kontu da, Aitor, azkenian atxaldia menegon gara, berriketan eta berriketan. Bai. Arratxalde pasa ederra. Kaixo, Aitor, Xabier, zer moduz? Ongi, gustora? Gustora ikusten zaituztet, ez da? Eta hemen beste ordu bat utziz gero, gustora egongo zineteke pilota gora, pilota bera. Egoar mundua lekoan jarriko genuk, edo zerbait ezakit. Horai falta zego hitzetet praktiketara paste eta kanta kusita. Hori zailago da. Bueno, galderatxo bat. Konbentzitu aldizue bestearen herriak bizitzera joateko moduan? Edo bizitatzera, gutxenez?
Ni bera baino gehiago, ni joango nintzen arreza bizitzera, baino bera uartera zen etorriko. Ni 230 biztanletik ailako tokian dira bizitetzeko, bai, errekandeoi, eta arranduzu noi urbazterroi, zontzeko eta baratzean, bai. Aldaketan dia izango litzateke, ez da? Niretzako ezberdina izan zen, bai. Bueno, mila esker, plazer handi bat izan da, zuek hemen izatea. Dena den, agurtu baino lehen, gure artista aurkeztu nahi dizuet, ze zuek hemen solasean aritu zareten bitartean, berak zuen oparitxoak prestatu ditu. Ikusi nahi dituzue? Bai. Etor zaitezte. Bueno, hemen duzue Peio, gure artista, Txaleon. eta hemen zuentzatze prestatu dituen opariak. Ditu, ze Mila politak. esker, bai, ederra. Ikusten duzuenez, ez da bakarrik geratu zuen aurpegiekin, baizik eta kontatu duzuenekin, ez da? Bai. Oso polita. Oso polita. Mila esker. Mila esker, Peio. Plazer bada zu hemen izatea. Eta, bueno, eskerrik asko zuei. Zuei. Beste bat arte, Eskerrik asko. Venga, aio. Vale, guazen. Zuei gaurko saioa gustatu zaizue? Seguru baietz. Eta Arraioz eta Uharte ezagutzeko gogoarekin geratu zaretela, ezta? Joan zaitezte, bi herriek merezi dute eta. Datorren astean beste bi solaslagun eta beste bi herri ezberdin ezagutuko ditugu. Zeintzuk? Sorpresa? Zuen zain egonen naiz hemen, Saloa Telebistan, gure Euskal City saioan. Agur! Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du.